De las más de 100 medidas recogidas en nuestro plan de gobierno, el 70,9% están en marcha o se han completado. Un 40% ya han sido ejecutadas y otro 30,9% están en proceso. Solo un 29,1% no se han iniciado aún. Es un ritmo de cumplimiento sólido, realista y que demuestra que este equipo de gobierno trabaja con hoja de ruta, planificación y compromiso. Gaurko balantzea arlo tematikotan antolatuta aurkeztuko dizuegu, entzulentzako ulergarriagoa ere eta arinagoa izan dadin. Gure konpromisoa argia da. Herri bizigarriago, bidezkoago eta parte hartzaileago bat egiten, eta horretan jarraituko dugu lanean. Porque creemos que gobernar también es rendir cuentas, mirar a la gente a los ojos y decir, estamos cumpliendo y seguimos trabajando. Herri honen etorkizuna ez da improvisatzen, elkarrekin erekitzen da, eta hori da egiten ari garena. Orain, bloke tematikotan antolatuta, hirigintza, ekonomia eta parte hartzearen inguruko jarduerak aurkeztuko dizkizuet, modu labur eta ulergarrian. Hiri eraldaketa eta iraunkortasuna, transformación urbana y sostenibilidad. Herria zaintzea da politika egitea, kaleak, plazak eta parkeak ez dira espazio hutsak. Gure bizitzaren eszenatokiak dira. Horregatik, azken 2 urteotan, ingurunea hobetzeko irisgarritasuna bermatzea eta auzo guztien inbertsioak egiteko aleginak berezia egin dugu. Oiargan auzoko berrurbanizazioa da agian adibiderik esanguratsuena. 2 milioi euroko inbertsioa eta bizilagunen egunerokoa hobetu duen obra. Pero no solo en Oiargan, hemos renovado parques infantiles en Lombo, la Haurreskola y Oiargan, asfaltado calles en distintos barrios, mejorando el mobiliario urbano y reforzando la red de bidegorris, apostando por una movilidad más sostenible. Etxebizitzaren arloan, martxan dagoen diagnostiko berria nabarmendu nahi dugu. Udalerriko egoera orokorrean argazki bat emango digu, eta etorkizuneko politika publikoen oinarria izango da. También hemos iniciado proyectos como la renovación de donantes de sangre, la urbanización del barrio de salud y higiene y los trabajos previos para la regularización del embalse de Mendikosolo desde una perspectiva ambiental. Gure helburua argia da. Herri irisgarriago eta jasangarriago bat eraikitzea. Eguneroko nabarmenduko dena. Ekonomia eta gobernantza ona, ekonomia lokal y buen gobierno. Tokiko ekonomia indartzea lehentasunezkoa izan da. Herriko merkataritza txikia eta ez da soilik jarduera ekonomikoa, komunitatearen arimare bada. Por eso hemos impulsado campañas de bonos, consumo responsable y apoyo al comercio local. También hemos puesto en marcha planes de empleo dirigidos especialmente a colectivos vulnerables. Aurrekontuen kudeaketaren ere ardura izan dugu, gastu sozial handia mantendu dugu, kontuen egonkortasuna arriskuan jarri gabe, eta administrazioa modernizatzeko urratsak eman ditugu, administrazio digitala martxan jarriz. Aurrera begira baditugu erronka berriak, herriko lokal hutsen diagnostikoa egitea, belaunaldi arteko erreleboak erraztea eta marketaritza berritzako ikuspegi estrategikoa garatzea. Gobernantza ona ez da soilik kudeaketa teknikoa. Gobernantza ona da gardentasuna, eraginkortasuna eta herritarren konfiantza irabaztea. Parte hartzea, komunikazioa eta elkarbizitza. Participación, comunicación y convivencia. Gure gobernuak komunikazio argia eta gardentasuna lehen etsi du. Webune berria martxan jarri dugu, buletin informatiboa sendotu eta aldizkari berriak sortu ditugu herritarren informazioa hurbiltzeko. También hemos reforzado la relación directa con la ciudadanía, promoviendo consultas, escucha activa, trabajo en asociaciones vecinales y participación en comisiones. Segurtasunaren arloan, tokiko poliziaren elkarlanean jarraitzen dugu, zerbitzuaren egunerokotasuna bermatuz eta baliabideak hobetzeko planifikazioa martxan jarriz. Eta etorkizunari begira, informazio panela digitala jatzeko prozesuan gaude. Eta elkarbizitzaren kultura sustatzeko jarraituko dugu, aniztasuna eta errespetua ardatza hartuta. Gobernatzea ez da soilik erabakiak hartzea. Gobernatzea da entzutea, argitzea eta konfiantza eraikitzea. Hemen aurkeztu ditut nire ardurapeko bloke nagusiak. Lan handia egin dugu eta badakigu orain badaudela zer hobetu.
Seguimos trabajando con compromiso, paso a paso, por un pueblo mejor para todas y para todos. En el ámbito del bienestar, decía que hemos dado pasos importantes. Por poner un ejemplo, hemos creado las ayudas directas a la atención psicológica de infancia y adolescencia, que creemos que es un recurso muy necesario para muchas de las familias de Arrigorriaga. Horrekin batera bakardade ez desiratuaren edo nahi ez den bakardadaren kontrako plan bat garatu dugu, hau osasun forotik garatu dugu, bertatik abiatuta, auzolanean, sare komunitario bat eratuz eta laguntza pertsonalizatua baita ere guzti horrekin uztartuz. Zu nagusi egitasmoa, aipatu nahiko nuke, izan ere egitasmo hori ere sendotu egin dugu azkeneko hilabete urte hauetan. Zu nagusi programa adineko pertsonen parte hartzea eta ahalduntzea sustatzen duen programa bat da. Horrekin batera denbora bankua, antena sozialak baita ere martxan jarri ditugu, alor horretan elkartasuna bultzateko. Hemos revisado también la guía de acogida y hemos traducido esa guía a diferentes idiomas para que esas personas que llegan al municipio pues bueno, puedan encontrar esa guía como una herramienta que sea útil, cercana y accesible para ellos y para ellas. Eta uste dugu pertsonen fokoa jarriz, benetako ongizatea eraiki dezakegula, komunitatearekin, baliabidekin eta konpromisoarekin. Nire beste bloke bat berdintasuna eta gazteria ere bada. Otro de los bloques que voy a desarrollar es el de juventud e igualdad. Aurretik ere esan dut, uste dut berdintasuna ere izan dela azkeneko urte hauetan ibilbide osoan zehar presente egon den konpromiso nagusietako bat, eta konpromiso hori eremu ezberdinetan gauzatu dugu. Batetik, ezaguna dugu La Miaena espazio feminista, espazio hori, espazio dinamikoa bihurtu da, herriko errealitate berri bat bihurtu da, urtero edo ikasturtero programazio propio bat antolatu da, emakumeen aliantzak sendotzeko topaleku ere bilakatu da La Miaena. Hemos dado pasos a la hora de visibilizar a las mujeres en el espacio público. Hemos impulsado diferentes campañas también para reforzar esa presencia en espacios de decisión. Se ha desarrollado el Plan Integral de Igualdad y Diversidad Sexual y de Género con alumnado de educación primaria. Sortu da baita ere espazio propio bat emakume migratuentzako, ikuspegi interseksionalitatetik eta horrekin batera LGTBIQ+ are bat ere martxan jarri da gure herrian. Hemos creado también un servicio gratuito de asesoramiento para mujeres víctimas de violencia machista y personas en situación de vulnerabilidad. Gazteriari dagokionean proiektu berri bat jarri dugu ongizate emozionala lantzeko. Sortu dugu gazte foroa, non herriko gazte ezberdinek, herriko politika edo erabaki ezberdinen inguruan haien proposamenak eta iritziak partekatzeko eta komentatzeko aukera daukaten, baita ere. Y es un poco la línea que marcamos, ¿no? Queremos que, pues, en este caso, la juventud no solo tenga voz, sino que también pueda tomar parte de las diferentes decisiones, no sé si de todas o sí muchas por lo menos, que se vayan tomando en Arrigorriaga, ¿no? Porque muchas veces sí que es verdad que hablamos como de futuro de los jóvenes y consideramos que no solo es un futuro, sino que también puede ser un presente. Eta garatu beharreko azken blokea izango litzateke kultura, euskara eta hezkuntza. Ya el último bloque a desarrollar por mi parte sería el de cultura, euskera y educación. Y decir lo que venía diciendo antes también, que la cultura, la euskera y la educación direla komunitate aktibo guzti honen, pertsona guztiak osatzen dugun komunitate aktibo honen parte. Kulturari dagokionean, kultura arloan, bertako sortzaileei, herriko sortzaileei bide eman diegu, lan egiteko herrian, festak inklusiboago eta partertzaileago egiteko urratsak baita ere egin ditugu. Hemos creado un festival con bandas locales, como decía en euskera. Hemos consolidado la comisión de cuadrillas y hemos promovido iniciativas por unas fiestas que sean más limpias, más accesibles y más igualitarias. Euskerari dagokionean, euskeraren normalizazioan ere pausoak eman ditugu, batetik 7. plan estrategikoa onartuz eta garatuz,
eta herri mailan egin dugun hausnarketa edo gogoeta kolektibo bat martxan jarriz. Hemos reforzado también la transmisión del euskera en entorno familiar, sobre todo, fomentando su uso en el consumo de cultura juvenil y pronto la idea es que durante las siguientes semanas, meses, se pueda poner en marcha la formación para clubes deportivos para que puedan desarrollar esos entrenamientos con los chicos y las chicas más jóvenes en euskera. Y finalmente, educación, azkenik hezkuntzan. Hezkuntza batzordea martxan jartzeko prozesua hasita dago, baita ere, Arrigorriagak irailetik aurrera udal hezkuntza kontseilua izango du, eta eskola publikoko patio berria ere bai laster hasiko gara birmoldatzen, beti ere hezkuntza balioetan oinarrituta, anitza izango dena eta ikasle guztientzako aukera bat eskainiko duen patioa izanik. Tenemos hoja de ruta, equipo y compromiso. Vamos a seguir trabajando con cercanía, con honestidad y con visión de futuro para que Arrigorriaga siga avanzando con paso firme. Herri bizia, anitza eta bidezkoa eraikitzen ari gara eta horretan jarraituko dugu elkarrekin. Eta bide horretan jarraituko dugu herritarrekin batera, pausos pauso, Gorkak oraintxe bertan be aipatu duen moduan. Seguiremos construyendo este pueblo con quienes lo habitan, con quienes lo sienten suyo, con todas y con todos.